Kaixo, kaixo, egunon denoi. Eta ongi etorri, baita zehazteko asteazkenotako ikateak eta erronkak saio honetan. Ez, lehenik eta behin esan, gaitasun digitala definizioz, ba, dala IKT erramienten erabilpen arduratsu, kritiko eta segurua. Ez da bakarrik IKT-en erramienten erabilpena. Bai, ze askotan ba, gure ikaslek IKT erramienta baten aurren jarri ezkioz, pues igual gu baino ez dakita bilegok, trebegok, agian bai, ba nire argazki bat, profil argazki bat aldatzen, ez dakit zer gauza egiten, agian abilego die. Baina gu gaitasun digitala hitz egiten denen, hitz egiten nahi gea erabilpen arduratsu, kritiko eta seguro batetaz. Bai, konturi izan baita ere, gaitasun digitalak zeharkako gisa, adibidez Europar Komisioak zehaztuta dula, definituta dula, bizi osoan zeharreko ikaskuntzarako pertsona batek, herritar batek, 8 gaitasun giltzarri landu beharko lituzkela. Bai, adibidez, lehenengo izango litzeke ama hizkuntzan komunikatzeko gaitasune, ba, gure kasuan euskera. Gero izango genuke bigarrena atzerriko hizkuntzan komunikatzeko gaitasune, eta jutegia ikasten ikastea, STEAM, eta ezer, baina laugarren multzoa, laugarren gaitasun giltzarri ere definituta dau gaitasun digitalana. Bai, orduan, nik uste marko bat badaula hor, baita ere ba, Europan barrun, nun gaitasun digitalak ba, bere garrantzie hartuta daukea. Bale? Orduan, ba, pixkat ikusteko, helburu ez da marko hau, DigiComp markoa ez, Digital Competencies izeneko marko hau, ez da, helburu ez da memoriz ikastea, baina idea bat hartzeko gaitasun digitala eta zaigianen zertaz ailean, eta ze ulertzen duen gaitasun digitaletaz, erakutsuko izue pixkat, erakutsuko izue pixkat, barkatu, mapa mental bat, ba, gaitasun digitalai buruzkoa. Bai, gaitasun digitalak, erabiltzen den marko horren izena da DigiComp, eta marko hau sortuta dago Europar Komision aterkipen, eta da, herritarrentzako, herritarrak, herritarrentzako sortutako marko bat. Bai, evidentemente, hemen DigiComp-etik gero erator daitezke, ba, herritarrenatik, ba, adibidez, ba, informatikako ikasle batentzako edo zenbakizko kontroleko lan profile beteko nantzako, hau da, erator daitezke gero hainbat eta hainbat marko, bai? Baina guk guain hemen itzingo duena da orokorren herritarrentzako. Eta hau da, erabiltzen duena pixket hemen, ba, IKT pedagogok ikastetxetan, ba, gaitasun ikaslekin gaitasun digitalak lantzeako. Vale. Orduan, ikusten zuen bezala hemen mapa mapa mental hontan dazkeo gaitasun digitalak eta 5 adar atatzeizkio. Bai? Informazio eta datua, informazio eta datu batera, komunikazio eta lankidetza, eduki digitalen sorrera, segurtasuna eta arazoen ebazpena. Hau da, 5 esparru orokor diteu gaitasun digitalak aipatzeiten duen. Galdera ukustu indeun deno, kuisi sortan hasierako galdetekin galdetu dugu ea gaitasun digitaletako DigiComp markonek ea ze esparru lantzeitu 5 die, bai, ikuste zuen bezala lehenengo 3 hoek, bat informazioarena, 2 komunikazio eta lankidetzarena eta 3 eduki digitalen sorrerarena bere hortan esparru nuklear gisa izendatzeitu DigiComp-ek. Hau da, bere hortan esan nahi bat edo esanguratsu biela dio DigiComp-ek. Bai, 3 hauek nuklearrak baldin badie, informazio eta datuak, komunikazio eta lankidetza eta eduki digitalen sorrera nuklearrak baldin badie, beste 2 hauek segurtasuna eta arazoen ebazpena zeharkako die beste 3 hauekiko. Bai, hau da, adibidez. Banik baldin mauket, lehenengo esparru hau, ez? Informazio eta datuak. Begiratu bizkin. Informazio digitala identifikatzea, aurkitzea, berreskuratzea, biltegiratzea, antolatzea eta aztertzea. Eta haren helburua eta garrantzia ebaluatzea. Hau da, esparru bat. Nun esparru hontan 3 gaitasun, bai? Bat, gaitasun bat, lehenen 2 eta 3 gaitasun dauden. Baina, esaten hau nuklearra dela, informazio bat adibidez, lehenengo gaitasun esparrontakoa, ez? Informazioa eta datuak miatu, bilatu. Aditzunekin, bilatu aditzakin, bale? Bilatu aditzakin gaude. Orduan, nola bilatu behar dugu? Bilatu behar dugu nolakotasun hori zeharkako 2 esparru hauek ematen. Bai,
ba, evidentemente, modu seguro baten internet bilaketa, bai? Eta arazoak, sortzeien arazoak, ebatziz internet bilaketa, oi? Bai? Adibidez, informazioa eta datutan, ez? Ba, dauket beste bat, informazioa eta eduki digitalen ebaldatzea. Bai, ba, askotan ikaslekin gertatzeigu erronka baten gaudenen murgilduta, ba, informazioa bilatzen hastegianen, ba, baita gu geok irakasleok ere bai igual, baina ikaslekin gertatzea, ba, lehenengo informazioa bilatze deuna, ba, lekotzat jotze deula, zote du, ah, listo, aurkitu, bai? Ba, lekotzat jotze deula, eta ez deula, ez, bueno, itxurri hoi, informazio itxurri hoi ez deu ebaluatzen, ez deu aztertzen itxurri fidagarri badan, bai? Orduan, bueno, ba, interesantea da baitere, da beste gaitasun digital bat, informazioa datuk eta eduki digitalen ebaluazioa egitea. Bai, egitziten beste zabatutan. Eta evidentemente, hau egin behar da baitere, modu seguru batean eta arazoak ebatziz. Ditzkop markontan, ba, gaitasun digitalak definitzitun markontan, ba, DNA edazkeu hogeita bat gaitasun, baina hozin gaitasun lantzeako bezala rubrikak daude. Bai, aurkituko dituzue hor interneten ba literatura asko, bai? Ba rubrikak, hiru ataletako rubrikak edo ibarkatu hiru atal, hiru mailatako rubrikak edo posiblezuea ba inkluso 8koa, ba badau rubrika batzuk azkenengo ditzkonpeko zean, ba saltzea hizkuntz eskakizunetan bezala, ba esatea A maila, B maila eta C maila. Eta A mailan barrun A bat, A bi, B mailan barrun B bat, B bi eta C mailan barrun C bat, C bi. Eta inkluso beste bi zortzi arte de azaltzeien. Bale? Baina idea bakiteko, zertazaian, gaitasun digitalak aipatziten, zeren azaldua baita ere, erramintai buruz aidala ditzko, eta irikiko izkizuet, kaso honetan gu jarriteu ebalazio, oi, gaitasun honi, jarrizki hau, iruko rubrika bat, oinarrizkoa zein dan, oinarrizkoa irikiko, eta irakurriko izuet. Informazio jakin bat bilatzeko gai naiz, bilatzaileen bitartez, ez da aipatzen bilatzaile. Ze gaurren Chrome dan bezala, bihar da kram, eta etzi da krim, bai? Orduan, bilatzaileek dazkegu pilo bat. Orduan, hemen diona da gero, bilaketen emaitzak bilatzailearen arabera desberdinak izan daitezkela badakit, jakin, kostiente izan. Ordunegia gaitasun digital bat jakin badakit aditzekin definitzen. Ulertzen. Hau da gaitasun digitala bat maila oinarrizko maila. Hortik har gaitezke has gaitezke baita ere, ba lanketa egiten zakin gure ikasleekin. Bai. Berdin bajongo banitzeke maila ertainea, ba informazio aurkitzeko interneten nabigatzen dut. Eta bai? Nabigatzen dakit, barkatu berezek jakin, nire informazio beharrak modu antolatuan adierazten dakizkit, eta aurkitzen dudan informazioaren artean egokien aukeratzen dakit. Bai? Eta gaitasun digital bada. Zer askotan gaitasun digitalak, ez dakit ezuei gertatu zaizue, baina ben gertatzaigu, jende askok identifikatzeitu gaitasun digitalak esparru honekin, eduki digitalen sorrerarekin. Hala, erraminta bat, bagoain ninduen bezala, Quizizz, Mentimeter, bozkako, ez? Ba, edukik sortzeko gaitasun hori, aplikazio pilu bat ezautzea, eta horrekin dutzen. Bai, hori dure. Ba, zelen dugu esparrua berrize bai, eta hemen ikusten da, ba, informazio bilaketarekin, zer ikusten dagoen gaitasun digitalak badaude. Bai, hor duen, eduki digitalen ebaluazioa egin dakizue, eta gero importantea baita ere, ba, adibidez, hirugarren multzoa hemen izango litzake, informazioa data eta eduki digitalak bildu eta berreskuratzea. Berreskuratzea, zenbat aldiz informazio bat bilatze deu, eta gero ez dakigun nun dau. Bai, bilaketa bat ite eta erronka bateako, eta nun gorde nun. Ba, web horri interesgarri bat, Wikipediako artikulu bat, YouTubeko bideo egoki bat, bai, bilaketa hain bai, hitz gako egokik erabili bai, aurkitu zerbait egokie bai, eta gero, nun gorde, bai? Baina ikusten zuen, hemen berreskuratzea hau dala beste gaitasun digitala. Bale? Dako beste bat ataloat, oso importantea baita ere, komunikazio eta lankidetzarena. Bai? Orduan, irakurtzeko beste gabe, ba, jartzen duna da, ingurune digitaletan komunikatzea. Komunikatzea herritar gisa, gero guk ikasle bezala, ikaskuntza prozesuako erabiltzen dugu dena. Bai?
baliabideak partekatzea online erreminten bidez. Ez da zehazten hemen ze online erreminta. Adibidez, guk Tolosaldean, baliabideak Moodle bidez partekatzeiteu, Moodle badakeu, eta horren bidez partekatzeiteu gure baliabideak. Bestekin konektatu eta lankidetzan jardutea erreminta digitalen bidez. Tekustezu hor dola definizio bat, badaiko osoa. Baina, gutxura bera ja gaitasun emek atalonek sei gaitasun digital ditu, eta idea bat hartzeko baita ere, zertaz airean, lehenengoa izango litzeke teknologia digital bitartez elkarri eragitea, oda lankidetzan bata bestekin, bai ikasle, ez bakarrik ikasle beraien arte, kontu izan zezu ikaskuntza kolaboratiboko esparru hauetan, ze importantea dan ikasle beraien arte ikastea, bete ipatze dugu. Baina, bueno, orduan gelan ez balin bagaude, edo nahiz eta gelan egon, espresentzialtasun edo bueno, gelatik kanpo lantzeko, gaitasun digital bidez, elkar eragitea hau baita ere landu dezakeu. Landu dezakeu bila, markatu. Bai? Orduan, informazioa eta edukiak partekatzea, beste gaitasun digitala. Bai? Eta denak daude, bueno, hemen dauzkezue definizio, bai? Eta dauzkezue rubrikak, ez da oinarrizko maila, zer dan ertaina, zer dan aurreratu. Bale? Beste gaitasun bat hemen. Online, hiritargoan parte hartzea. Online, hiritargoan, herritar gisa, askotan egiten duena da, udaletxe baten, edo ikastetxen, gure ikasleek bati bat, beste ziklo bat nahi detela, prestakuntza ziklo bat, matrikula zera bat, edo nire herriko udaleko ez dakize lan talde bat dago ez dakize herriteko. Horri buruz dugu, online hiritargoan parte hartzea, herritarra izatea, baino bere bizide baita ere onlineko bitartekoen bidez parte hartzea. Bai? Kanal digitalen bitartez kolaboratzea ere, ezinbesteko gaitasun digital bada. Bai? Baina beste bat oso importantea leku askotan azaltzean, eta agian jendek ez duna oso ondo ulertzen etiketarena. Etiketakien aipatzen duena da, beste gabe da, elkarren artean eragiten nahi ganean, bai? Saren eragiten nahi ganean, araudi bat, etika bat, bai? Portatzeko, portaerako araudi bat zehaztea. Bai, badauden etiketak, sare sozialetako, sartzea lima zate Wikipedian dan etiketak jartzea lima zue, aurkituko dituzue hainbat arau, adibidez. Maiuskulaz ez idatzi inoiz, maiuskulaz idaztea da bulleitea bezala. Bai, adibidez, aurkizak ezue, zukin egitea ez nahi dizuna, bestekin ez egin. Biaz egoz importanteka adibidez, baitaren etiketakien eta urrungoekin, nortasun digitalen kudeaketarekin, ziberjazarpena. Gaitasun digitala da, eta ikastetxean lantzeko moduko gaitasun bada. Erronkak edo zintzatitan, edo hasiera baten. Bai, ziberjazarpena, sextina, sextorsioa, hainbat eta hainbat, gaur egun gertatzeien saretan, sare sozial bidez, gertatzeien arazok gure ikasleekin bazterketa horiek eta bai. Gero dakuna da, beste atal handi bat, eduki digitalen sorrera izenekoa, bai? Eta igual hemen, orokorren edukik sortzen, nik uste dut, denok gara zerbait jaiok edukik sortzen. Por cierto, astu zaigoz bat esatea, begira bigarren hontan, teknologia bitartez elkarri eragitea, kanal digital bitartez kolaboratzea, edukiak eta informazio partekatzea, koronavirusa dala eta gure hezkuntza sistema honek eta gizarteko orokorren ze salto egin du. Bai, gaitasun digitalak, multzontako gaitasun digitalak lantzen. Baina gaur egun ja denok saio sinkronoi, bideokonferentzizko saio sinkronoitan, sartze geha, masterrekin gabe. Ez da ezer berezi behar, horrelako saio baten sartzeko. Eduki digitalen sorrerak, eduki digitalen sorrera irakaslea, gude irakaslegea, eta irakaslek askotan, eduki digitalak garatzeiteu, sortzeiteu, propiok, gure, baina askotan irakasleok izan dugea kolax egilek, hau da, liburu batetik zerbait hartu, beste leku batetik beste zerbait hartu, interneteko, YouTubeko bideo egoki bat, torren askotan egiten duena da, nasketa bat, bai? Hau da, beste obratatik, beste lanetatik, guk eratorrita
beste bat, berri bat, sortu, edo tal cual erabili, ba, zita bat egin, ez? Ba, bueno, ba, neoduki hau da, ez dakize personarena, eta hau erabilikot, ba, klasean. Bai, horretik hemen, eduki digitalen sorreran ikustite zuenen, lau, esangot, lau gaitasun, bai? Ba, bat, eduki digitalen garapeneko, ba, bai, importantea da, eta ikaslea, eta irakaslea, denok, eduki sortzaile gisa ulertzea, bai? Gu denok, ikaslei bai lanak ematea, sortzeko, sormeneako, eta formatu desberdinetan, ze askotan beti formatu berrietan ibiltzea. Beti biltzea testu formatotan, best, eta oso gutxitan aldatzen den beste formatu batea. Gaur egun, ba, nik uste, ba, egora berri honetan, edo, bueno, eta bestela ere bai, ba, nik uste, ba, bideotutorialan sorrerak, ba, bia ze importantzia duken. Bai, bideotutorial bat, nun ikasleek, bere ikaskuntza autorregulatzeko, eozin momentutan baiak ikasi ahal izateko nahi duen bezala, ba, ba eozin lekutatik ikusi ahal izango duena, bideotutorialak, bai, sortzea, screencastako duena, edo posible deu, audioak, postak, o podcastak, barkatu, edo mapa mentalak, edo posible deu, zeak etiketa lainoak sortzea, hau da, edukik sortzea, formato, desberdinetan, bai, baina izango nintzeke bat, edukik sortzea, formato, desberdinetan, baina gero hemen esan izatena da eduki digitalen integrazio eta berrerai, berregitea. Bai? Eratortzea sortuta daun zerbaitetik, que es lo txulo, lo bueno. Vale? Orduan hemen askotan ite duena da, ba beste, ba, harakatze deu, hemen informazioa eta datutako ba, gure gaitasuneko oso ondo landuta baldin badazkeu, informazio txukune bilatze deu, eta ite duena da, ba, komposizio bat. Komposizio bat, ba, pixkat, ba, hemen bideo bat, hemen Wikipediako artikulu bat, hemen, bueno, ba, gutxi gorabehera sortzen duena da horrelako zabat, eduki bat, bai? Gero egile eskubideak eta lizentzien aipamenak eta dena izango ditzake beste bat, eta baita ere, azkenik dakiguna da, programazioa, pentsamentu konputazionala, indarrasko hartzen nahi dena, ez da bakarrik pentsamentu konputazionala gure eguneroko lan, ze bat, dirudi hau bakarri dela, informatik ikasteko denantzako, programazio ulertze deunen, zau da, herritarrentzako marko bat. Baita ere, aipatzen nahi gena da, ba, aplikazio desberdinen ezarpen aurreratutan sartzea, hizkuntza aldatzea, egokitzean ere beharretara, bai? Horri denei programazioa ditzen zaio, baina nola ez baita ere pentsamentu konputazionala. Bai, Steam garaietan gaudenez, uste pentsamentu konputazionala baita ere gure lanetako importantea dela. Eta zeharkakoi baita ere, beste bi esparroidi, revisio, bueno, zabat azkar bat edo emateko, segurtasun eta zai gehenen itzaiten, ikustezue, ba, ahi gehala itzaiten, bari duen segurtasun digitala, ba, datunak edo gatzetanak, dispozitibunak, bueno, bai, alde batetik, dakiuna da, ba, dibidez, bat, edo bi, lehenengo gaitasuna ikustezuena, gailu edo eduki digitalen babesa aurre ematea, hoi da gaitasun digital bat, beste bat izango litzeke datu personalak, personalak nire datu, horrein, oin babesa matea, beste gaitasun digital bat, eta adiemen. Eta beste bi badaude, ditzkonpek aipatzituna, eta da, osasunen babesa. Aik eitzeiten adibidez ergonomiataz, aik eitzeiten, bat gure deskansok hartzea pantailan aurren gaudenen, distantziak begitako mila gauz, bai? Ez dakite, pi bat, hemen gauzo denak eitzeiten egia. Eta baita ere, beste gaitasun digital bat eta, aik eitzeiten hemen, ingurunearen babesa. Hau da, nola ez sortu zabor digitala, ez? Bat zabor digital sortzen den, eta kontzientzia zu egitena, ba, baita ere, gaitasun digital bezala oinarrituta, oi, markatu, zehaztuta dau. Bale? Eta azkenik, arazoen, ebazpeneko ba, beste atal honetan, ba, bueno, ba, alde batetik indako arazo teknikoen ebazpena, bueno, hau pixkat, oinarrizkotan segurazki denok ba, bai, aditu gela ikastetxetan eta jarriko duena laguntza eta aholkularitza espezifikoa eskatzeko gai naiz teknologiak funtzionatzen ez dutenean edo gailu programa edo aplikazio berri bat erabiltzen dudanean. Hortako askotan ikastetxetan eukitziteu, ba, ikate sustatzailea, ikate pedagogoa, eukitzetu bain bak figura nun badakiuna, arazoa eta hoket eskatzeko gai naiz. Konpontzeko ez, eskatzeko, identifikatzeko arazoa bai eta eskatzeko gai naiz baitaren. Bai, gaitasun digital bat oinarrizko, imaginatu, ertaina. Gai naiz, teknologiak funtzionatzen ez duetenean sortzen arazo errexak konpontzeko. Bai?
beste bat aurreatue, ba bat erresa balima da, ertaina, pues aurreatu izango litzake, ba denetarik, ba arazo multzo zabal bat konpontzeko gai naizela. Bai. Dau hemen beste bat baita ere, ez dakit naiz buruz ez naiz goatzen zeintzan, zeuetaz zerbait hemen adibidez, ez? Kompetentzia digitaleko utxuneak identifikatzeko gai naiz. Hemen zaudete 128 pertsona eta bueno, ba kasu hontan gaitasun gisa hau teknologiekin zerbait berria egiten ikasteko gai naiz, hemen zaudete bideokonferentzietan gaitasun digitalai buruzko saio baten eta zuen ezagutza berritzeko asmokin. Bai, orduan badirudi kompetentzia digitaleko utxuneak identifikatzea pertsona sensibleek zatela gainonikiko eta gaitasun hau aintzat hartze zuela. Bai, horratiz hau hemen. Bale? Eta azken aurreratu da, ba sarritan eguneratzen ditu nire beharrak gaitasun digitalei dagokionez. Saio mota hontako saio baten, MOOC baten, bueno, mila era autoprestakuntzan baita ere, bai? Orduan ikusten zuen hemen baita ere arazoan ebazpena, ba nire utxunek identifikatzea. Eta guzti beste bat oso kuriosoa hemen, ez? Teknologia berritzea eta modu sortzailean erabiltzea. Ba beti ez egotea betiko teknologiak erabiltzen. Betiko gure erramientak erabiltzen, bai? Eta segurazki modu sortzailean erabiltzea, sorpresa asko hartuko dugula gure ikaslekin, bai? Ba guk beti erabili dugu, ba erraminta bat ba lantzeko, ez dakit. Ba, imaginatu, mapa mentalak ez dakiz egiteko erabiltzen dut. Igual ikasle bati okurtzen dut, eski ni mapa mentala erabiliko nuke ikasle bat edo zuei, bai, edo zuetako zuen kide bati. Ni mapa mentala erabiliko nuke agian edo aplikazio erabiliko nuke ontako eta ontako eta ontako. Hau da, sormenai bide eman, bai, betiz gehiagiliko modu berdinen lanen. Bai, eta hau izango litzeke gutxira bera, ba, gure Markonen, Bitxkom Markonen, batza bat, repaso bat, ikusten zuen gaitasunet daudela denetik egin, ez daki baten batek ezautze zeunen edo ez, baina orokorren, ba, jende askoi, ba, sorpresa hartzeue, segurtasuneko esparronekin, errazuen ebazpenekonekin, netiketakin, da, batzak ez du espero gauza duenak gaitasun digital bezala hartzea. Bai, eta nire ustez gu irakasleok, netiketa arauekin, zer esan egin dakigula. Eta gauz askokin zer esan dut da. Bai? Ordu, bloke honekin pixkat, ez dakit zen duzkoa zen, ondo guaz? Bai. Ondo, barpi gutxi ikusten ditut hor, baina ikusten zaitu ez denak, eba, dardiru dik kontentu zaudetela. Edo ikusten. Bai? Ordu, pixkat, ingo deuna da, bueno, hemen jarri zuet, egarztak denboraik, baina aurkezpenoi partekatuko jenen zuekin, ba, gaitasun digitalak neurtzeko, bai, erremintak eukiko dituzue, bilatuko dituzue pilo bat, baina bat jarri zuet hemen aurkezpen honetan, ez guainiteko, dira zuet saioa bukatzenen, ba, ikanos proiektun barru, ma jaurlaritza aterkipen, ba, badau test bat iteko, egual autobalazio bat iteko, autotest bat iteko aukera da, ikanosen barru. Hortako zuen bidea, aurkezpenen, partekatuko anazuekin aurkezpena baita ere. Eta, jugo nintzeke erantzuten, hainbat galdera ingo zaizkizue, 20 minutu edo pasatzitu, zera galdetek iluzea da, eta esateizue, 21 gaitasun horietan ze egoeratan ongo zinteke. Bai, posible izitea, bakarkakoa, gero dau taldekakoa, edo profil, profesional batzutakoa ere bada. Bale, hor noi, erreminta, lagungarri bezala,